Osasun krisi hau hasi zenetik asko dira LAB sindikatuak haurreskolak patzuergoari egindako eskaera eta proposamenak. Besteak beste, posible izango denerako eskoletara itzulera plana aurkeztea eskatu dugu. Haur eta langileei beharrezkoak izango diren babes neurriak bermatuz eta ratioen berrikuspena aurreikusiz. Bestalde, aurrera begira bere biziko garrantzia duen urteroko prozesua den haurren izen emate epea, orain bizi dugun egoera kontuan hartuta bereziki zaindu beharrekoa da. Zentro kontzertatu edo pribatuetako haurreskoletan matrikulazio burututa edota irekita dagoen bitartean, haurreskolak patzuergoak matrikulazio egutegia alarma egoerak indarra galtzen duenean argitaratuko dela esan du. Hori baino ez, beste zer ez da aurre ikusten, eta berandua da zer gertatuko da datorren ikasturtean. Enpresak ez digu inolako erantzunik eman, eta langileok ditugun etorkizunari lotutako urduritasun eta kezkei bizkarra eman die. Finean, patzuergoak argi utzi digu langileon ordezkari garen sindikatuekin ezer adosteko asmorik ez duela. Beraz, gerentziak aukera guztiak aztertu ditzala exigitzen dugu. Momentu horretan, albidetu behar diren bitartekoekin. Epeak luzatuz edo etengabean irekita mantenduz, familiei aukera gehiago eskainiz, haurreskolak itxita mantentzen badira izen ematea online egiteko aukera zabalduz, udalekin elkarlanean, eta kasu guztietan, haurreskoletako komunitatea osatzen dugun ume, familia eta langileon eskubideak errespetatuz. Euskal Eskola Publiko Komunitarioaren bidean, jaiotzetik aukera berdintasunean oinarritutako hezkuntza sistema propioaren alde iruten jarraituko dugu.